Berriki aurkeztu du Jonan Fernandez Eusko Jaurlaritzako giza eskubideen, bizikidetzaren eta lankidetzaren idazkari nagusiak legealdiko plana. Espetxe politikasetaren armagabetzeaz edota iraganarekiko hausnarketa autokritikoaz mintzatu da berriarekin, Gasteizen lehendakaritzan. Garrantzia handiago eman nahi zaio giza eskubideen kontzeptuari, nik uste dut bakea horren barruan sartzen dela. Eta gero baita ere, adierazteko gizartean gauzak aldatzen dihoaztela, eta lehen gai hontan, arlo hontan, ia agenda bakarra zegoen. Eta zan, etaren bukaera, violentzia, ezagizer, oza, gai horren inguruan zeuden hainbat korapiloak, ez da? Eta hori, orain egiten dugun irakurketan, hori zaharkitzen ari den agenda bada. Ez da horregatik alde batera utzi behar, baina kontziente izan behar gara, zaharkitzen ari dela agenda hori, eta sortzen ari dela beste agenda bat giza eskubideen inguruan, eta horri garrantzia eman nahi zaio baita ere, ez da? Oso importantea da, presoak erabaki hori hartzea, behingoz, beste bide batzuk irekitzeko. Zuk uste poso hori emango dutela? Presoak? Zuen kolektiboak emango dutela? Nik espero dut baietz, eta espero dut laizter izatea. Ez dauka datorik, baina bueno, ikusita azkeneko komunikatuak, eta bueno, en fin, ikusi duguna, nik uste baietz. Azkenean epaile batek erabakiko du, ez gobernuak. Hori oso importantea da. Zer ikusi behar du epaile batek erabakitzeko hori? Bueno, ikusi behar du aurrena, etorkizunari begira, persona horren bakearen aldeko eta bizikidetzaren aldeko konpromiso argia dela. Suposatzen dut, kaso gehienetan, alde horretatik ez dela arazorik egongo. Edo, reintzidentziarako arriskurik ez dagoela. Eta desegiten ari da, armaga batzen ari da, ez du ematen alde hortatik arrisku badagoeni. Ikusi beharko du baita ere, epailea, konportamentua, jarrera, ona dela, enfin, normala dela. Eta ikusi behar du baita ere, egindako delituarekin nola edo ala jarrera kritikoa daukala. Hori da repudio. Eta hor dago klabea. Horregatik, guk izititzen dugunean, oso importantea dela Ezker Abertzaleak, edo etak, edo berdin zai nork. Egitea, alako irakurketa kritiko bat. Nik entzun ditut adierazpenak, esanez, momentu hartan, adostu zena izan zela dispersioa, ez urrunketa. Eta dispersioa bihurtu zela berehala urrunketa prozesu baten. Eta hori ikusi zenean berehala jarrera kritikoa bihurtu zen horren aurrean, ez da? Ez zutela asmatu hori apoiatu zutenean, batez ere dispersioa bihurtu zelako urrunketa prozesu baten. Hori nik uste dut esan da dagoela. Importantena da, bildurra gabe, esatea gauza batzuk ez baziren ondo, hori aipatu egin behar da eta esan behar da bildurra gabe. Edo zein arlotan. Pasari dela bost urte eta piko eta objetiboa da, argi dago Espainiako gobernuak ez duela kolaboratu nahi alako armagabetze prozeso batekin, baino baita ere nik uste objetiboa dela esatea urte hauetan eta pasadiren urte hauetan posible zala alde bakartasuneko pauso batzuk ematea eta ez direla eman. Armagabetzea behin betirako etortzen baldin bada beste bide batetik ongi etorri izango da, era serio batez eta ondo egiten baldin bada,
eta Jaurlaritzak txalotuko du. Etak nahi baldin badu guk laguntzea, bueno, ba, baldintza egokietan egiten baldin bada, gu prese egongo gara. Baina, zan egin, momentu honetan, usten duguna da, lehen bailen egin behar du,